Egun on guztioi, gure azken prentsaurrekoan bideragarritasun plan berri bat aurkeztu genuen Aldundiaren baldintzei jarraituz. Egun hauetan ez dugu Aldunditik inongo erantzunik jaso, baina ez dira egun hauek eskatzen gaituztenak. Ez, kezkatzen gaituena da, 2 urte pasa direla Aldundiaren atea jo genuenetik. 2 urte hauetan beharrezkoak izan diren doikuntzak ekonomiko guztiak egin ditugu, eta gastua 1.000.000 eurotan txikitu dugu. Alternatiba planteatu ditugu, udal zorra murrizteko eta Bizkaiko bataz bestekoarekin berdintzeko. 2 plan ekonomiko aurkeztu ditugu, lehenak etzetz borobila jaso baitzuen Aldunditik. Zorrak eragiten duen kargaren erruz, Urduña ez da gai bere kabuz bete beharrei aurre egiteko. Hilabeteak daramatzaguaz esaten Aldundiaren implikazioa beharrezkoa dela. 5,4 milioiko zorra daukagu. Azaldu dugu ere, aduan azaltzeak ez duela zer konpontzen eroslerik egonezean. Gainera, Aldundiak esan du, ez duela eraikina erosiko eta balizko salmenta hori egin bitartean ez duela zorrari aurre egiteko behar den dirua aurreratuko ere ez. Beraz, Orduñako udalak ezin du bete behar ekonomiko guztiei aurre egin. Egoera honen aurrean, erabakiak hartu behar dira. Nor kobratu behar du lehenengo eta nor ondoren. Guk argi daukagu. Langileen soldatei lehentasuna emango diegu bankuen aurretik. Gaur bertan, Kutxabanki honen berri eman diogu eta saldu diogu kredituen parte bat ez ordaintzeko asmoa daukagula. Neurri honekin langile eta hornitzailei ordaintzen lortuko dugu. Hauek ezinbestekoa baitira zerbitzu publikoak bermatzeko. Gainera, herritarrek eskubide osoa daukate zerbitzu publikoa jasotzeko, eta udalak ezin ditueten. Neurri honekin ere, aurreko hilabetean onartutako manifestuaren printzipioak defendatzen ditugu. Manifestua udal plenoak onartu zuen, eta udal langileek, auzo alkateek, herriko 30 elkarte baino gehiagok eta Orduña merezi du herri plataforma sinatu zuten. Jakin badakigu, erabaki honek nora eramango gaituen. Lege bati desobedientzia egingo diogu. Zor publikoari lehentasuna emango ez diogulako. Hau ez da bapateko erabakia. Sakonki hausnartutako erabakia da. Baina ez dugu beste irtenbiderik. Egoerak latz honi aurre egiteko orduan, gure lehentasunak eta konpromisoak argi daude. Bizkaiko Aldundiak arazo hau sortzen lagundu zuen modu aktiboan. Inplikatuko alda orain irtenbidean, Kutxabank berriz eginkizun soziala duen banku publikoa da, eta horregatik lan egingo dugu kredituen letra txikia aplika ez dezan. Bestela, kolokan jarriko luke udaletxea, eta berak ematen dituen zerbitzuek. Gu, kudeaketa publiko garden, koherente eta arduratsu baten alde gaude. Oinarrizko zerbitzuak bermatzen dituena. Urduñako herritarrei emandako hitza betez.